Kaixo, Eskarne naiz eta administraria naiz. 27 urte daramat administrari bezala, 25 urte iparraldean eta azken 10 urteak hegoaldean. Eta beti esparru desberdinetan, baina beti administrazio arloan. Aukera hau eduki nuen eta azken finean bizitza kalitatearen bila etorri nintzen. Lujo bat da, azken finean Oiartzungoarra izanik Oiartzunen bertan lan egitea, zeren eta posible dut Txirrindan etorri lanea, Bidegorrian, edo oinez, beraz pixka bat arlo hori izan du da aukeraketa hau egitea, bizitza kalitatearen gatik. Gustatu zaitena Zuaznabarren izan du da dagoen lantalde dinamika esango nukenik. Ekipoan lan egiteko, entzuteko eta gauzak elkar egiteko. Eta beste aldetikan ze garrantzia ematen zaion lan segurtasunari. Horreri ere bai, harrituta geratu naiz lan prebentzioan ze lan egiten da. Nire ustetan ekarpenerik garrantzitsuena da azkartasunarekin erantzuten diegun eskaereri edo dauden aberiei. Eta beste alde ditugun profesionalak benetan esperientzia handikoak direlako. Hemengo enpresa bat izatea eta hemen kokatua izatea horrek nire ustetan konpetitibitate bat ematen dio. Eta lehen aipatu duten bezala eta nire ustetan benetan garrantzitsua dena da ze profesional lan talde bikaina daukagun urte askokoa. Eta alaberian ere bai, gazteak ere bai txertatu dira gure lan taldean eta horrek ere ekartzen du beste dinamika bat nire ustetan una dena enpresarentzat. Nire hobia kirola da, gustatzen zait asko mendian ibiltzea, kirola egitea, eta hori oso gustukoa dut, bai. Ze gustatuko litzaidaken jarraitzea lanean daukagun langiro honean, eta nola ez, nire bizitza profesionala, nire karrera profesionala enpresa honetan bukatzea. Eskertu nahi nuke niregan jarri duten konfiantzagatik, benetan mila esker, eta espero duten bakarra da hemendik urtebetea pentsatzea ze aukeraketa ona egin genuen. Benetan ondo txertatu da eta gustora gaude berarekin. Hori da nire nahia.